Bargauean dron batek nazioarteko Global Summit flotillari eraso egin diogot, eta horri buruz ere hitz egin behar dugu. Horri buruz hitz egin behar dugu, eta flotilla horretako kide bat daukagu bestaldean. Itzi, arratsaldeon, entzuten gaituzu Itziar? Ez daukagu... Bai, entzuten dut. Entzuten gaituzu. Ederki, zer modu zaudete, Itziar, momentu honetan non zaudete eta zer modu zaudete? Orain gitzir arte egon naiz horre Tunisiako kostaldean ainguratuta dauden barkuetan, Global Summit flotillako barkuetan. Ondo entzuten zait? Bai. Ados. Atzotik gaur arte, jakingo duzuenez Tunisian geldialdi tekniko bat egitea erabaki genuen, eta horren hainbat egunez gaude hemen, eta bian bitartean txandakatzen gara barkuetan egoteko, eta euren segurtasuna ziurtatzeko, eta atzokoa ikusita genuen horretarako arrazoi. Orduan, ni egon naiz orain gitzir arte, eta horrein badagokite atzeden hartzea, eta beste batzuk hartu dute bertan geudenon lekua, eta, Itzi, famili izeneko itxasontzia erasotu dute, oso ongi ulertu baldin badugu, 6 lagun zeuden bertan, zorionez ez da inor zauritu, ez da? Bai, ez da zuen gauriturik egon, eta horrek erakusten digu Israelek ze punturaino, gaitasuna daukan, horrelako eraso oso zehatz eta batzutan komunikabidetan maite duzuen bezala esatea, era kirurgiko batean, airetik susko leherkari bat bota zuten, baina oso era zehatzean, barkuaren parte batean zeinan ez zegoen inor, sua ikusgarria izan zen, baina berehala amatatu ahal izan zuten, eta bian bietartean duela 2 urtetik 70.000 pertsona hil dituzte Gazan, orduro ume bat hiltzen dute Gazan, eta biztan da nahi dutenean zer bestelako erasoak egiteko gai diren, Tunisiako gobernuak esan du ez dela eraso bat izan, gezurtatu egin du erasoa denik, nola ulertu behar dira adierazpen horiek, nola ulertu behar da eraso hau? Suposatzen dut, bakoitzak bere ondorioak atarako dituela, irudiak erasatua den barkuaren ondoko barkuaren segurtasun kanbarakoak dira, argi eta garbi ikusten da zerutik erortzen den susko leherkari bat, hor Tunisiako gobernutik esan dute holango zigarro zera bat edo ez dakit, hainbat arazo egon daitezke horretarako, egiazki une honetan barkuak Tunisiar uretan daude, orduan onartzea Israelek Tunisiar uretan erasoa egin duela bestelako ondorioak ekarri aldizkio gobernuari, hori izan datek arrazoi bat, baina beste batzuk egon daitezke ere, guri ez dizkigutea saldu, baina irudiek nik uste dute euren kabuz hitz egiten dutela. Itzi, eta hemendik aurrera zer? Gazara bidean jarraituko duzue? Bai, erabat, erasoak ez gaitu ustekabean harrapatu, azken finean, Garbiñek eta barkatu zugaratzen lagunaren izena, bai, esaten ari ziren bezala, 2 urte daramagu telebistaz genozidio bate egunero ikusten, ikusi dugu ere aurreko flotillekin nola jokatu duten, orduan guk erabakigarritasun osoarekin abiatu ginen, eta gertatu dena larria da, noski, baina Gazan gertatzen ari denaren ondoan ez da deus, eta izan ere flotillatik deia egiten dugu arreta Gazara bideratzeko, orain esan duzuen moduan, sartzen ari dira trop sionistak are suntxiketa gehiago sortzeko, ara hilketa gehiago sortzeko, eta, gu ari gara hemen, gure gorputzak jartzen, milaka herritarrek mandute izena mundu osoan ona etortzeko, zoritzarrez ez dira barkurik egon guztientzako, gobernuek ez dituztelako bitartekoak jarri, ekintza humanitario hau aurrera eraman izateko, izan ere, munduko gobernuek ez dute deus ere egin salbuespen bakar baten bat kenduta Israelen genozidioa eteteko, jakinda badaudela neurriak eraginkorrak hau gelditzeko, orduan, esan bezala, hainbat herritarrek gorputza jartzen dugu mundu osoan euskal herritarrek eta mundu osoko herritarrek mobilizazioetan eta milaka eta milaka ekintzetan egunero gorputza jartzen duten
bezala genozidio honekin behin betiko amaitzeko. Gorputza jartzen ari zaretela esan duzu, hau abisu bat izan da, abisu oso zehatz bat, susto bat, zuentzat. Honen aurrean, zein da zuen egoera, nola zaudete animoz? Ara, badirudi... Esan bezala, gure erabaki garritasuna berdina da. Ezakit ondo entzuten hau zuen oraindik? Bai. Segitzen du, entzuten dugu. Bai. Segi. Bai. Orduan, animoak amorruarekin, keskarekin, baina gure buruekiko baino gehiago seguri sustoa ematen digute, eta zoritzarrez gazan sustoa baino askoz ere gehiago ematen dute, orduan gure keska bertan dago, eta eskatzen dugu ere begirada guztiak, hori da flotillaren esaldia egun hauetan, begirada guztiak gazara bideratzeko. Itzi esaldi horrekin geldituko gara, eskerrik asko benetan hor barrutik gurekin bate egitearen, eta ea hemendik aurrera zer gertatzen den. Eskerrik asko eta ongi izan. Eskerrik asko zuei. Agur.